Apirilean ekitaldi publikoak laga zituenetik, ez dira asko izan Iñaki Azkunak egin dituen agerraldi publikoak. Gaur Bilboko alkatea Iñaki Azkuna hedabideen aurrean izan dugu berriz ere. Oraingoan Bizkaiko elikagaien bankuak aurkeztu duen ekimen berria babesten. Azken aldian bezala, gurpil aulkian heldu da Bilboko hotel batean egin den prentsaurrekora eta modu berean utzi du gela. Bere hitzaldian, Bizkaiko elikagaien bankuak egunero erakusten duen elkartasun eta solidaritatea azpimarratu ditu, bai eta bertan aritzen diren bolondresen lan ere. Ez dute mundu aldatuko, esan du alkateak, baina alduten neurrian jende asko laguntzen dute. Iñaki Azkunagaz batera Fito Cabrales izan da prentsaurrekoan. Ez da lehen aldia Bilboko musikariak elkarte honegaz lan egiten duena. Bilboko Arriaga antzokian elkartasun kontzertuak eskaini izan ditu. 100.000 euro bildu zituzten kontzertuak hain zuzen ere. Izan ere handia da Bizkaiko elkarteak behar duen laguntza. Bizkaiko elikagaien bankuak 250 elkarterekin egiten du lan. Guztira 33.500 pertsona hartatzen dituzten elkarteak. Urtea bukatu aurretik burutuko duten ekimenagaz, 300.000 elikagai kilo batu nahi dituzte. Aipatutako 33.500 pertsona hoiei behar duten laguntza eman alizateko. Baina zertan datza burutuko duten ekimena? Egun hauetan Bizkaiko elikagaien bankuko 1.700 bolondrez supermerkatuetan izango dira produktuak biltzen. Horrela, erosketak egiten ari diren norbanakoek nahi dituzten produktuak bolondrezen eskuetan usteko aukera izango dute. Ekimen honetan parte hartu nahi dutenek, besteak beste, Eroski, BM, Simpli, Dia, Lidl, Carrefour, Makro eta El Corte Ingeleseko supermerkatuetan aukera izango dutela jakin behar dute.